Kaixo, Gabon Euskal Telebistako ikusentzule guztioi Nou Campetik, Bartzelonaren zelai erraldoi honetatik, gaur Espainiako Ligako 14. jardunaldiko neurketa jokatuko dute hemen, Bartzelonak eta Atletikek, neurketa handia klasikoa esango genuke, baina egia esateko historiari begiratutxo bat emanez gero, ez da zelai hau oso emankorra izan Atletikentzat izan ere, 70 partidu jokatu dituzte hemen zurigorriek, eta 16 aldiz bakarrik lortu dute garaipena. Azkenengoa gainera aspaldi, 83-84 denboraldian, orduan bat eta bi eta hiru gailendu ziren zurigorriak, eta gainera, bitxia baldin bada ere, Jupp Heynckes zen Atletikeko entrenatzaile. Eskuartean ditugu bi taldeen 11koak, eta hauexek dira. Atletikena, La Fuente atean, Javi González, La Cruz, Bales eta Felipe atzealdean, beraz Javi Gonzálezek jokatuko du eskuine galean, zelai erdirako Tiko, Orbaiz, Alkiza eta Jeste, eta aurrealderako Etxeberria eta Urzaiz. Eta Rexakek aterako duen 11koa, alegia Bartzelonarena, honako hau duzue. Bonano argentinarra atean, Puyol, Anderson, De Boer eta Koko atzealderako, Gabri, Xavi, Rojenbach eta Overmars zelai erdian, eta aurrealdean Saviola eta Kluivert. Jendea txistuka, Bonano, atera du Jestek falta, eta gola Jaun Andreo! Urzaizen gola, 10. minutuan, aurreratu eginda Atletik, Bartzelona kuts, Atletikek bat eta Juanan ondo zenion gaizki kokatuta zeuden Bartzelonako jokalariak eta asmatu duzu bete-betean gainera, Bai, oso gaizki kokatuta zeuden, batez ere Kluivertek asko atzerago egon behar zuelako, ez zuen lekua hartzen, baizik eta bere atzean lekua usten zuen, eta atzelari eta hor ikusten da atzelari eta atezainen artean, leku asko, hor Urzaizen leku hartu du Kluiverten bizkarrean, erdirak eta oso ona da, eta gola ederra. Erdirak eta aparta da Fran Jesteren alen ere esan dugu jaioa dela horrelako jaurtiketetan, eta burukada ere ederra Ismael Urzaizena. Liga honetan, Nafarrak sartu duen 6. gola, momentuz Atletikek duen goleatzailerik onena. Ez atzelari bezala, eta bestaldean iaia Jeste izango dela atzelaria jokatuko duena, Hori pasea, hori Kluivertek emandakoa, eta azkenean Saviolaren jaurtiketa La Fuenteren eskuetara. Atera beharko dut, eta gero movimentuaren saiegon. Hori da. Kluivertek oso ondo jokatu du Saviolarekin, baina adizen Iñaki La Fuente, eta Barakaldo atezaina ere oraingoz behintzat. Eta kontuz Bartzelonak aukera sortu bai dezake, Saviola, eta azkenean jaurti, baina kornerra. Felipek bidali du kornerera. Xavi, oso ondo jokatu du Gabrirekin, utxe egin du hor hasiera batean Xabik, eta ondoren kanpora bidali du Gabrik. Eta bukatu da lehenengo zatia, 57. minutua bete da, eta momentuz Atletik nagusi, utxe eta bat 10. minutuan Ismael Urzaizek sartutako golari esker emanaian, moztu egin du orain Atletikek. Tiko Urzaizekin jokatu, aurrera doa Nafarra, ea zer egiten duen, jaurti egin dezake, alaxe da, jaurti eta kanpora! Hori, aukera hori Atletikek izan duena. Zutonia, jode. Felipek erdiratu. Urzaizek Jesterekin jokatu du, oso ondo basauritarak Tikori jaurti, eta hori geratua hori Bonanok egin duena, jokaldi oso polita egin dute. Aldamenean zuen Anderson, suediarrari eman dio, honek erdiratu Kluiverti, buruz ikutu Holandarrak, Rivaldo, eta gola. Hori gola hori, Brasildarrak sartu duena. Zeio kaldi, Kluivertek zeba hori pintzen dion, eta gero bukaera hori eman behar zaio, baina Kluivertek zeba hori pintzen dion. Jokaldi oso polita egin dute Kataluniarrek, Xabik falta atera, Andersonek Kluiverti, Kluivertek buruz area barrura Rivaldori, eta honek boleaz sekulako jartiketa zareetara. 13. minutuan beraz, berdindu du Bartzelonak, bana, eta orain Komeriak. Bai, Komeria, berdin jarraitu behar da. Bigarren zatia hasiera ona izan du Atletikek, zutoin batean jo du beste Moranoak atera du beste baloi bat, horrela jarraitu behar da, ez da horratzean sartuta egon behar. Gertatzen da, pixka eta aurre egiten danean, Barsak aukera gehiago izaten duela, eta hemen oso jokaldi ederra da. De Boerrek orain Overmarsi, pase oso ona Saviolari Holandarrak, Kluivert eta kanpora.
Horre jokaldi polita egin dute. Eta ezia ondo kokatu zaionak gero gehiago kokatu da, ez da Tiko hori aprobetxatzen nahi zen. Hor sortudan zulo hori aprobetxatu gertatzen dena, bueno, ezira bota duela, ez diola eman behar zuen Urbila eta azkenean ezira joan da. Eta jokoak geratu egin du momentu Zepaliak, sekulako ikamika izan dute Balesek eta Ribaldok, eta ea zer esaten dion Marrazainak. Ea zer erabaki hartzen duen. Balesek ez dauka txartel horirik oraingo neurketa honetan. Baliteke gorria izatea, ez dakit banik. Ez dakit gorria izango den. Txartel horia La Cruzentzat. Eta bigarrena. Eta hori bai, horrek puskatzen du. Guk uste genuen Bales zela, baina La Cruzi atera dio, La Cruzen bigarrena da, eta Atletik beraz 10 jokalarirekin geratuko da. 30 minutuan gaude. Ez da posible. Neurketa utzi egin behar izan zuela La Cruzek San Mamesen txartel gorria aterazion epaileak zuzenean gainera. Eta gaur berriro bi txartel hori ikusi eta gero. Irudietan ikusten ari gera, hori izan balima dena. Hori ikusi duena izan balima dena, ez da oizko. Ezin du txartel bat atera eta talde bat jokalari bat gutxiagokin utzi olako umekeri batean. Ez da umekeria ere, ez da ezer gertatu. Rake Kluiberti, txarto ordea, eta Atletikentzako aukera. Ezkerro, ea zer egiten duen Herrio Xarrak atzean utzi du. Anderson aukera Atletikentzat, Ezkerro eta Bonano, eta gola! Jaun Andreok, bigarren zatiko 35. minutuan, Atletik aurreratu eginda, 1-2 eta jokaldi ikusgarria ederra eta aparta egindu Santi Ezkerrok. Pozik da Jupp Heynckes, pozik dira Atletikeko jokalari guztiak, baita Nou Campen dauden Atletikeko jarraitzaileak eta noski baita telebistaz partidu hau ikusten ari zaretenak. 1-2 eta Atletik 10 jokalarirekin berdegunean hortxe da. Ezker hori emandako pasea ederra, atzean utzi du Anderson, nola gainera, eta ondoren Bonanoren irteera ezin hobeto gainditu du aurrelari Errioxarrak. Goza ezazue, Atletik aurreratu egin delako markagailuan. Hemen Andersonik gertatu zion txartela badaukela. Hor normalean lurrera joango zen, Ezkerro geldituko zuen, baina txartela badu. Gabrik berreskuratu, atzera bidali dio Xabiri, erdiratu egingo du berrirore Kataluniarrak, Rivaldo, eta ondo geratu du Iñaki Lafuentek. Aukera onna zuen hor Brasildarrak, eta ez da ohikoa horrelako aukera gutxe egitea. Puyol. Kluibertek buruz ikutu, kontu zortxe da Gerard, oso ondo jokatu du Overmarsekin, baloia joan egin zaio. Edarto gurutzatu da Iñaki Lafuente, eta azkenean urrundu egin du, kanpora bidali du baloia Javi Gonzálezek. Eta orain berrirore jokoa geratu du González Vázquezek, eta laugarren epaileak ea zer esaten dion oraingoan. Barzako aukiko zerbait izango da, ez? Ala dela dirudi, Juanan. Ez dakinik zergaitikan txartel gorria, Eta txartel gorria dauka eskutan. Eta zein ateratzen dion txartel gorria, Jose Ramon Alesankori. Rexaken laguntzaileari atera dio, azerre da Bizkaitarra. Carlos Garziak buruz. Atletik 1-2 irabazten, kontuz Bartzelonaren aukera, baina ez du kontrolatu Patrick Kluibertek. Bukatuko da partidua horre. Eta Javi Gonzálezek du baloia, hanketan eta bukatu da neurketa Jaun Andreok. Atletik garaile Nou Campen. Bartzelonak 1, Atletikek 2, Nou Campeko jarraitzaileen txistuak, eta zurigorrien poza ikaragarria eta ulertzekoa da. Inor gutxik espero zuen gaur, Heinkesen taldeak Barcelona menperatuko zuenik, baina balentria egin eta 3 puntuak Euskal Herrira Bilbora eramango dituzte zurigorriek, eta gainera partidu nahiko ona eginda. 10 jokalarirekin gainera aritu dira hainbat minutuz, eta horrek ere badu meritua. Bai, sekulako meritua dauka. Lehenengo zatia ez da nahi izan, naiz eta markaioan aurtik egon, baina bigarrengo zatia oso nahi jokatu dute. Atzean ondo, eta baina aurrera ateraz. Eta gero 10ekin gelitu diranean, ikusten dut asmatu duela, aldaketakin, eta gero Santi Ezkerro bera abiadura aprobetxatu bigarren gola egin du, eta gero Barzak ez du asmatu sekula. Atletik partidu oso nahi egin du, eta Barcelonan berriro Heinkes aurkian dutela, berriro irabazi dute.